Bai, arratsalde horreari, bidaia bat proposatu behar dizugu gaurkoa. Bidaia bat, bidaia kooperatiboa. 8 geldi honen izango dituen bidaia. Kooperatiba egintzari oda artistikoa izango da. Sinfonia kooperatiboaz gozatzeko aukera izango duzu. Eta gaurkoa ez da ekitaldi soil bat izango. Gaurkoa omenaldi bat izango da, omenaldi beroa, kooperatibei eta kooperatibetako gizon emakumeei. Bereziki, hasiera honetan eskertu nahi ditugu herriko kooperatibak. Beraiek egin dutelako posible gaurko ekitaldia. Eta kooperatiba horiek dira Ulma taldea, Fagor Industrial, Lana eta Mondragon Unibertsitateko enpresagintzako fakultatea. Eta baita ere mundukideko lagunei. Hau izan ere proiektu solidario bat da. Eta nola ez, Oñatiko udalari eta baita parrokiako arduradun guztiei. Abesbatza prestatzen ari da, eta bereziki orain, nisilduko naiz, eta abesti batekin gozatzeko aukera izango duzu. Eskerrik asko beste behin.
Gaur arratsaldeko lehenengo protagonistak oinatz dantza taldekoak, eta hementxe gurekin ganbara abesbatza, ganbara txiki eta hots abesbatza. Eta orain, zarra daitezela Arrasate musikaleko musikariak. Beraientzat ere txalo edo. Bien bitartean aprobetxatuko dut esateko gaurkoa, irailaren 14an Gasteizko Buesa Arenan egingo den Humanity and Music Sinfonia Kooperatiboaren beste geldiune bat dela. Arrasaten abiatu zen otsailean, Aretsa horretan ere izan da, gaur Oñatin eta ondoren Tafaian eta Iruñan izango da. Lehen aipatu dizuegu Sinfonia Kooperatiboa 8 pieza. Oberturatik hasi, omenalditik pasa, nazioarteratzea, finantzak, ezagutza eta etorkizuna. Horiezeekin guztiekin gozatzeko aukera izango duzue. Musikariak prestatzen direnean, ongi etorria egingo diogu gaur Arrasate musikaleko orkestaren gidaritzapean izango dugun zuzendariari. Zuekin guztiokin Iker Olazabal. Eta gaurko beste protagonista bat, Andoni Egaña. Zutenik ez dut ukatzen, haiek zioten hasi ezean, zaila da ezer bukatzen. Haiek zioten hasi ezean, zaila da ezer bukatzen.
dexente bada, formal, ez formal, librea, zure niea egin dezaket, eta zuk zeure nirea. Hortik balebil, mundu borobil, hau aldatzeko idea, horretarako, obretarako, ezagutza da bidea. Hortik balebil, mundu borobil, hau aldatzeko idea, horretarako eta obretarako, ezagutza da bidea.
Industria dago gizarte honen, oinarrian barrenean, injustiziak maiz sortzen dira, industriarremanean, ez jardun bata bestean lepo, baizikan elkarlanean, izerdia ere ederra baita, norberaren adenean.
finantzak hitza entzun orduko, bi begiak parez pare, sosak baitira gaur eguneko, jangoiko eta aldare, dena virtual egiten da gaur, virtual eta alare. Diruarekin ibiltzen zailda, eskurik zikindu gabe.
kooperatiba eta kooperatibegintza. Kooperatibak baditu balioak. Oñatin ere kooperatibak indarra dauka, izan du historian eta jarraituko du izaten. Horren guztiaren inguruan hitz egiteko, gonbidatu nahi ditut, Oholtzara, Raúl García, Ulma taldeko presidentea, Mireia Zillaurren, Lana Kooperatiba Elkarteko presidentea, Aitor Bediaga, Mondragon Unibertsitateko Enpresagintza Fakultateko presidente ordea, eta Jone Urzelai Fagor Industrialeko presidentea. Baita ere, Mundukide Elkarteko ordezkari den Urri Urizar. Eta egia esan behar baldin badugu, hemen espazio gehiago espero genuen, baina horren beste musikarirekin eta abesbatzarekin gertu, ezin izan da beste espazio zabalagorik lortu. Gure asmoa zen konbertsazio bat egitea guztion artean. Orain baina, banan-banan hitz egingo dugu. Esan dugu, kooperatibetan, askotan esaten dugu ez garela enpresa normalak, enpresa bereziak garela. Zer gara hemengo kooperatibak? Mirari, enpresa gara? Bai, kooperatibak enpresa gara, baina pixkat bereziak. Ze langileok aldi berean patroiak ero jabeak garelako. Baina ez dugu inbertsore baten bezala jokatzen. Guk egiten duguna da gure lana kooperatibizatu, eta lortzen ditugun etekin gehienak berriz kooperatiban inbertitu egiten ditugu. Eta horrela, poliki-poliki lortzen duguna da kooperatibak sendotu, indartsuagoak egin, eta ondorengo belaunaldiei aukera berdinak eman guk izan ditugun aukera berdinak. Hau proiektu sozioenpresarial bat dela esaten dugu, eta Raulei itzuri asko guztetxe izan, ezta? Raul? Gure eredu hau enpresariala da eta aldi berian soziala bai. Quillucho bat ingo uste bai erdaldunei. Nosotros en las cooperativas de aquí sabemos que empresarialmente pues lo tenemos que hacer muy bien. Debemos ser muy finos y los mejores del mundo, si puede ser, ¿no? Pero que también tenemos un fin último que es social. Tenemos que generar empleo de calidad, generar riqueza y bienestar y distribuirlo lo mejor posible y sobre todo pasarle a los siguientes que vienen después pues unas cooperativas lo más fuertes posible, ¿no? Somos de aquí, estamos arraigados aquí y tenemos que hacer lo posible por tener las cooperativas lo más fuertes posible, cultivarlas lo más fuertes posible y lo mejor posible y pasárselo a los siguientes en el mejor estado posible. Bai, ez da, Aitor? Nola, ez? Zuk, Aitor, bakitzu zein den diferentzia gure hemengo kooperatibak eta beste kooperatiba mota batzuen artean? Pues sí, Raúl, en otro tipo de cooperativas las personas se unen para ser económicamente más fuertes y eso está muy bien. Pero nosotros hacemos algo similar, pero con una gran diferencia. Nuestra vocación, nuestro modelo parte de la premisa de que las cooperativas tienen que ser fuertes económicamente, sí para que nos beneficien a título individual, pero sobre todo para hacer una vía para mejorar la sociedad. Pero dicho así, baina horrela esan da, eredu hau ideala badirudi, baina badeko bere kontradizioak. Zer deritzu zu honi buruz, Jone? Bueno, eredua berez oso berezia da eta interesgarria. Horrela esaten dozkue, kanpotik etorten dian horrenbeste bisitari eta aditu. Gizartia eta bertan gauzen pertsonak era jasangarrian garatu, sendotu, aberastasuna sortu eta duintasunian banaketako eredu solidario eta orekatua da. Egisa da,
oraindik be inkoherentzia puntu batzuk badauzkagula. Eta nik uste inkoherentzia horreik aspektu askotan hobetzen saiatu behar garela. Baina uste dut merezi dauela, nik uste dut altxor bat dakogulako eskuartean. Lehenengoak geu, kooperatibistok, eta baita gure instituzio publiko eta orokorrian gizarte osua be. Denon artean ondo zaindu beharreko altxorra daukagu eskuartean. Bueno, eta interbentzio labur hauek amaitzeko, lehen esan dizuegu, hau, Humanity and Music, ekintza, ekitaldi, akzio solidarioa ere badela. Eta hemen batzen denarekin beste herrialde batzuetan mundukideak dituen proiektuak garatzeko aukera izango duela. Zuekin, Urri Urizar. Mundukide kooperatiben ONG-a da. Lehen aipatu duzuen printzipioetatik sortua, gizartea eraldatzeko, eta gure elkartasuna munduan zehar zabaltzeko. Elkartasun unibertsala. Eta horretarako interkooperazio sistema bat sortu dugu. Elkarlan bat, kooperatibak, Baiarako ONG-ak, voluntarioak, kooperatibetatik jubilatzen direnak eta oraindik lanean jarraitzeko gogoa dutenak, unibertsitateak, ikasleak, eta baita Baiarako eta Euskal Herri osoko partikularrak ere, jende partikularra. Eta zertarako elkarlan hau, zertarako interkooperazio hau? Munduan, egoera larrian bizi diren pertsonei laguntzeko. Garai batean, kooperatibek hemen egin zuten bezala eta egiten ari diren bezala. Lehen aipatu duten altxor hori elkarbanatzeko. Pasaden urtean, mundukidek 36.000 pertsonekin lanean ibili ginen mundukidetik. Afrikan, Mozambiken eta Hego Ameriketan, Brasilen, Kolonbian eta Mexikon. Aurten, 20 urte betetzen ditu mundukidek. Eta horrekin batera Etiopian eta Ekuadorren hasiko gara lanean. Jende asko dago munduan behar askorekin. Eta altxor hori elkarbanatu alba dezakegu, gustora egingo dugu gainera. Horretarako guztion laguntza behar dugu. Eta Humanity and Music ekimena ere horretarako erabiliko da. Eskerrik asko da nahi. Jan eta edan ere behar dira, lan eta aurreztu ez ezik. Herritarra naizta erosketak egiten ditut poz-pozik. Eroski entzun da direktibo bat, ez daukat gogoan kasik. Egun osoan kutxa atzean, kobratzen aidena baizik.
egokitu egin behar da. Ara garapena zer dan, baina ez astu aserakoen, ideiak daudela zergan, ola jokatu ala bestela, zalantzan edo aukeran, pentsatu sortzaileen gan.
Mundua dugu borobilata, nazioartea zabala, mila hizkuntza ikasten dugu, mundura atera ala. Behin lujan biok gai honi buruz, erakutsi zigun ala, beste hizkuntzak niki ditugu, euskara larrua zala, ezin duguna inoiz erantzi, niki bat balitz bezala. Garai bateko esperientzia eta eskarmentu pila, aldi berean gazte jende bat, ameslarita bipila. Etorkizuna zer izango da, urruna eta urbila. Geu nahi degunik ez da izango, baina aurreratu dadila.
geu nahi degunik ez da izango, baina aurreratu dadila.
Soinu horrek, orain bai. Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko Oñatiko herriari, eskerrik asko Oñatiko kooperatibei, eta baita kooperatibistei ere guztioi txaloa zuentzagita, eskerrik asko benetan. Eta igo daitezela taula gainera gaur protagonistak izan ditugunak. Andoni Egaña bertsolaria, Oñatz dantza taldeko dantzariak, txalo bero bat baita ere, Arrasate musikaleko orkestra osoa, musikari guztiak, zuzendaria Iker Olazabal. Eskerrik asko baita ere, Ganbara abesbatza txiki eta hots abesbatza zuzendaria, Aitor Biain. Eta noski, Ulma taldeari, Fagor Industriari, Lanari eta Mondragon Unibertsitateari. Eta gaurkoa ezin genuen amaitu sorpresari gabe. Eta sorpresa handia eta atsegina gainera. Ez dizuegu esan hasiera, baina letrak Jon Sarasuarenak dira, eta musika egilea Fernando Velázquez. Musika egile handia, Goya baten irabazlea, eta beste hainbat pieza egin dituena. Sorpresa, gurekin da gaur, Fernando Velázquez. Abeslari gisa izan dugu, Fernando, mesedez. Fernando, jetxi Ikerrengana, mesedez gerturatu. Eta ikusten dut inor ez dela mugitzen, nik agurra besterik ez, gogoraraztea Humanity Music irailaren 14an Gasteizen izango dela, eta Gasteizen espero zaituztegula guztiok. Eskerrik asko beste behin, Oñati, eta eskerrik asko Ulma, Fagor Industrial, Lana eta Mondragon Unibertsitatea, baita udala eta parrokia ere. Mila esker!